txangorri baten... Hei! Zertan ari zarete inkontzentratuak? Marrazten? Begira, nire marrazkia Amona Josefinaren txalda. Martxoaren 8an emakumearen eguna da, eta Josefina ere emakumea denez ari egingo diot. Urte guzti hauetan elkarrekin bizitutako abenturak elkarrekin bizitzagatik. Oitxe! Otxondo! Eta hori? Ni omarrentzat ari naiz. Zergatiko marrentzat, ez da emakumeata. Martxoaren 8an emakume langilearen nazioarteko eguna den bezala, martxoaren 21an arrazakeriaren kontrako nazioarteko eguna delako. Eta zer ikusia du Omarrek arrazakeriarekin? Ara ba, Omar goxoki dendako mutikoa. Marroia da, eta batzuetan baztertu egiten dugu marroia delako. Zer diozu? Batzu beltzak dira beste batzuk marroiak, horiak ere badaude, txuria... Hori zezaten dio niko badigu koloretako. Aizu, nik ere marrazki batekin. Nik ere bai. Bale, eta zuek ere egin nahi duzu marrazki bat? Egizue eta bidali irrielagunak.comera. Marrazkia bidaltzen duzuen onartean, bizikleta bat zozketatuko dugu!